Hirurogeiko hamarkada hasieran, Bergaran euskerian egoera oso eskasa zen. Frankismoko urteak gogorrak izan ziren euskal kulturiandako. 40ko eta 50ko hamarkadak itxogarrexak. Ezin zen euskeraz ez behin. Ez argitalpenik plazaratu, ez emanaldirik gertatu, ez bilerarik antolatu. Euskeraz berbain edo kantatzerren izunak jartzera beha gauzien. Euskeria oso desprestigiuta zegoen, euskal kulturia zapalduta. Balio zeban arderia zen, eta euskeria izo etxokoren boten balore handirik. Hirurogeiko hamarkadan egoera puskatxo bat lasaitzen hasi zen. Nahiz eta diktaduriak indarrean jarraitzu, zirrikituak hasi zen zabaltzen. 1959 ikasturtean lehenengo ikastolia zabaldu zeben, bidakurtzetan. Aurreskolia zen. Hori aldaketa handixia izan zen, oso handixia. 1965an aberri eguna izan zen Bergaran, eta horrebe balio zen zeban herritxar batzungan kontzientzia politikoa pizteko. Urte horretan sortuko zen Ernai Antzerki taldea. Lehenengo antzerkisa egin nuena Malentxo Alargun. Izugarrizko arrakasta eukioan. Jaber Mendizabal Zurra eta Maite Barrena dantzarixak be, 1965an hasi ziren umei dantza eskolak erakusten. Musikagintzan berriz, ez tok amairu movimentua itxatu bia da. 1966an inzeben lehenengo emanaldexa. 1968-1969 ikasturtean, Komenio kaleko ikastolia zabaldu zeben. Pol Mendizale taldeko gaztetxoak atala sortu zeben. 1971an, bi ikastolak batu eta Arantzadi ikastola sortu zeben seminarixuan. 1972 urte inguruan Moisés Azpiazu dantzarixak ikastolako dantza taldea sortu zeben. Gero Zurrak hartuko zeben taldiaren arduria. Eta Bergaran aurren eguna behaz izien antolatzen, kanpotik etorritxeko ume pila batekin. Frankoren heriotza 1975an mugarrizia izan zen aldaketa politikorako. Ate asko zabaldu ziren. Kia sortu zen, gero aeka izango zena, baina artean etzan aeka deitzen hemen mentzetez. Zan gau eskolak ziren, UNED behen dana. Erakusketak eta hitzaldiak eta ibilaldiak eta, bueno. 1977an ikurrina legeztatu zeben, eta Bergara izan zen ikurrina ipini zeban lehenengo errezetako bat. Jose Luis Elkoro zan orduan alkate eta berak irakurri zeban manifestua. Eta gero udale hauteskundiak etorriko ziren, eta Eusko Jaurlaritza sortuko zen, eta aro berri bat hasiko zen. Euskal Irrati Telebista, hezkuntza publiko euskaldutzeko prozesua, baina hori ja beste pelikula bada.